coño. Vai. Dammi c'è. Ah, ora sarà. Vai. Tornali. Vai. E ti, ne ho su sacciù qui? Ne ho sacciù, vai. Non so sacchi. A porto ti giocare a usci. Vai, vai. Ti giochi il resto. Con noi per dire era sento io che da lingua di vacca dice ciò ah lingua di vacca vai da sicuro asco onei ti cingo ora ci cosa bicerrak vai vai bicerrak bicerrak ci cosa e da bejen minepe vai hola hola go vai hola go bicerchu ci cosa vai lazado orido orido eta orrei ti cingo da lingua di vacca da gu kostera oni negusuzak guretzago susi edo ke udabarritzen hasten dana esto hori suitxu hoi leku jakinetan suse leku jakinetan hasten dana esto. Eta, karo, ez dok azten neguen, hau da barxen azten dok, eta hau ostera neguen azten dok. Eta guk honi deitzu txau neguzuzie, neguzuzie. Hau, ona dok, bai ziketzeko, kordelien eskaitxe ziketzeko balizu jokonek, eta batez be, saltzak eta egiteko. Saltzak eta egiteko neko, bueno, neko gustosu edok. Horain pixkate, gogor samarra dok, gogor samarra dok jateko, baina, bueno, baina bai, gustosu edok. Eta gero, harripe txako keiten, honi ez dutzak topoko harrik, eta oin, asko batu ezkero, gero atzamarrak eta, ba, zertu itetxuk, gorritxu edo itetxuk, moskanak itetxuk atzamarretan. Baina, bueno, ez dut ez dutzeko. Hanak holan alkarren ganean urtutun da. Hori do, bai, bai, bateratzu, hilarak itetxuk. Hemen ditu bat ikusten hilari jarraitzen da benik, baina hilaran itetxuk. Bakik, nori guztetzen txako zan asko honek? Ardizei. Ardi jaten jo zegoenek, eh? Honen atzetik ibiltetuk ardizek, baitopo hilari eta gehienak janda. Ardizek jaten jo zegoenek.